Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Atzo egin zan goizeko 10:00 publikoki zozketa, informatikoki eta hor dira azaldu direnak. Kontuen izan ez zabaldu listak, badakizute gaur irratia eta esaten ari da, Gasteizen arazo bat izan dudala, zabaldu dalako zerrenda eta zerrendan datu personala daude, beraz ez da komenigarria eta gainera aldez aurretik emate balin bada jakintza o emate balin bada ezagutza jendeari, gero ez dute nahi hartu izendapena eta ez da zer eta problemak izaten ditugu. Beraz ez da komenigarria ere jakitea, notifikazioa egin aurretik. Beraz, berbaieztapena ratifikazioa da, erabakia hartu behar da, badago kontrakorik onartutzat emango genuke orduan. 5. Tolosako, San Blas, Bedaio eta Aldabako udalerrien kudeaketa integrala emateko kontratuaren luzapena. 5 urte pasa dira eta baldintza pleguetan beste 5 urteko posibilitatea aurreikusi zen, beraz, orain proposatzen dena da 5 urte gehiago luzatzea eta nolabait prezioa egokitzea, ez? Bere garaian gehienez jarri zen 45.000koa, udalak emango ziola eta berak egin zuten jaitsiera bat, 38.000 eurora, eta kitapen hori, 15 hori gutxituaz, orain prezioa 22.000 jartzen zaio hurrengo 5 urteetan. Bai, kontutan izan behar dugu, hemen ez dagoela informe teknikorik eginda, zehatzik mintzat, eta idatziz, nola batxe, hilabeteko epean nola egin beharko litzatekeela informe bat ikusteko zer egin diran, zer ez diren egin, eta derrigortzeko ez direnak egin egitea, hilabeteko epean. Informea egin eta gero luzapenean exigitu egitea egin ez direnak, hobetu behar diren asuntoak. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke proposamena eta hurrengo gaiarekin jarraitu. 2006 kreditu aldaketaren hasierako onespena. Hemen pixka bat, ez dakitzenek esplikatuko duen. Hemenengo genukena izango zen, aurtengo 2. kreditu aldaketa, eta kreditu aldaketa honetan egingo duna izango da, mugitu 2.373.300 euro. Diru hau finantzatzeko daude 4 iturri desberdinak, 22.500 euro izango zen kreditu transferentziaren bidez, beste 36.782 euro izango zen kanpoko ekarpenarekin, 8.800 euro izango zen gastuei lotutako gerakinetatik, eta beste 2.327.718 euro izango zen gerakinetatik edo deitzaitugun erremanetenetatik. Pixkat laburbilduz adierazten badegu diru hauek nola banatu diren, 185.000 euro pasako zidan 2012 urteko aparteko paga nola baila behar bukatzen deun, eta gero beste inbertsiotan, inbertsiola potenteenak edo potolonak izango zidan Bidebieta, Bizkai eta Izaskun auzoko 2. faserako jarrita gengo zidan 636.000 euro. Gero daukaguna da beste partida importante bat izango zen paper eskolako igoera hori dena konpontzeko eta hor jarriko ditugu 455.000 euro. Baita ere berri ikusten duguna da, edo ikusten duguna da Gaztelako atearen berrikuntza eta horre ere jarri izan ditugu horretarako 75.000 euro. Hainbat baita ere proiektu eskatu dira eta hor baita ere 68.000 euro jontzaizkigu. Hori aburu etxea baita ere obrak egiteko 120.000 euro. Gero adibidez baita ere Berazubi auzorako lokalak egokitu eta ekipatu. Hor baita ere 181.000 euro dijoaz, feriala egokitzea 120.000 euro, eta hola piztan nola baita indana da banatu, lehenokon esan dugun 2.373.300 euro. Hau izango zen, proposatuko genukeen 2. kreditu aldaketa.
kreditu aldaketakin berez ez daukeu arazoi, baina bai gaude pixkat oso larrituta funtzionatzeko moduakin. Aurrekontuak onartzeko plenon salatu genuen bezala, gaur ere hildo berdinetik diogu, aurrekontuak, udal bateko aurrekontuak jaso behar dituztela urte guztiko proiektuak, plangintzak edo hildo nagusiak. Eta bere momentuan, hala deitu zenietelako, transiziozko aurrekontu haiek onartu zenituzten lako, horren ondorio, datoz guain, bote prontoan egiten dian kreditu aldaketa hauek, remanentetik tiratzen ia guztia. Aipatuzun bezala, 2 milioi eurotik gora remanentetikan erabiltzeia, ia aurrekontuan 10% suposatzeuna. Orduan aipatu zen berdina, gure ustez aurrekontuek jaso behar dituzte hildo nagusi horiek eta ez proiektuak datozen bezala bapatekotasun hortan aurrekontutan txertatu. Eta bestetik, ez dakigu ze ulertzen dezuen parte hartzeaz, izan ere 2015ko aurrekontuen likidazioaren emaitza ezagutu bezain pronto, idatzizko proposamen bat helarazi zitzaizuen, pixkat emaitza hori ikusita eta batez ere ikusita ze proiektu gelditzen zian gauzatu gabe, likidatzen zian, horiek guztiak aurrekontuetan txertatzeko proposamena. Alde batetik, 2015ko aurrekontutan herritarrekin parte hartze prozesu baten bitartez erabakitako proiektuak bertan bera gelditzen ziala ikusita proposatu zitzaizuen barneratzea, kreditu aldaketa honetan. Bestetik ikusita merkataritza sailean, merkataritza sustatzeko 100.000 eurotik gora gelditzen ziala likidatuta erabili gabe proposatzen zen diru hori ere barneratzea, eta bi proiektu berri, bata Nafarroa etorbidearen berrurbanizazioa urtean hitzeko plangintza batekin, eta bestetik Berdura plaza berrindartzeko kale nagusian duela 2 urte burutu zen proiektua gauzatzea. Eta alde batetik oso kezkagarria iruditzen zaigu, udalak bere hortan herritarrekin hartutako konpromisoak bete ez dialako, parte hartze prozesu horren bitartez, eta ez deulako inolako foroik euki proposamen hau eztabaidatu hitz egiteko. Orduan, bi pintzelada sartzea erabaki dezue eta hor gelditua proposamena. Eta era beren barneratu dituzuen proiektu berri guztiak, bai batzordetan informatuak izan dira, soilik informatuak, orduan ez daukagu inolako aukeraik ekarpenak egin edo hobekuntzak proposatzeko. Orduan, kreditu aldaketa honetan pixkat abstenitu ingo geha, ez daukagu inongo arazoik proposatzea dituzuen gauzai egiteko, baina egiteko moduetan ez gatoz bat. Orduan, bi proposamen hurrengorako udalak herritarrekin hartutako konpromiso horiei kasu egin, ez muzin egin, eta gu GH Bilduk herritar desente ordezkatzea egiteun honetan, foro horietan ekarpenak eta hobekuntzak egiteko aukera eskaintzea, azkenen elkarrekin gauzako beto iteiteulako. Alde batetik, nik uste zuk ni baino beto dakizu urte gehiago eramate dituzulako hemen, diru sarrerak aurrekontuko egiteanen, diru sarrerak mugatzen gaituztela pilo bat aurrekontuko egiteko honen. Diru sarrerak eta gastuak berdinak izan behar dialako. Gerakinak orduan, garai hortan ezin dira erabili eta kreditu aldaketan erabiltzea diru sarrerak. Beste alde batetik esaten dezunen hau baita ere aurrekontuk aurkeztu zianen baita ere esan zenun aurrekontuk improvisatu bat ziela. Aurrekontuak ez ziren improvisatuak eta kreditu aldaketa den atzetik dago lanpilo bat. Hemen dago lanpilo bat egin da hau dena aurkezteko eta hemen hau dena garatzeko horrere lanpilo bat egin behar da. Eta honen atzetik etorriko dira proiektu gehiago, eta gehiago dira. Beste alde batetik esaten dezunen parte hartzaileko prozesu bat guk parte hartzailearen jendean gaina parte hartzen baldin badu, guretzat perfektu zen horretarako gaude eta ezinbestekoa da jendea parte hartzea herrian egiten diren gauzak aurrera ateratzeko. Baina harra egiten zaiten handola hori da, jungian adibidez galdetzea parte prozesu zuek egindako parte prozesu hortan ikusteko gero behar baldin bada interesatuta geunden pixkat hor parte hartu zuen jendea iritziaren zeintzan, edo haber, zeik eskatzen eta bar, eta ez dugu ez da ere akta bat bilatu. Bilatu duguna izan da paper bat, azaltzen dana,
ze proiektua dira zuek nolabait garatu inbertzen nuenak. Nik ez dakiz ze irizpidea jarraitu dian, ez da ere proiektu horiek aukeratzeko eta beste batzuk bai, beste batzuk ez. Horra adibidez azaltzen zen birikogunearen proiektua non obra intzan, baina ez dago inongo soportirik jakiteko gero hortik aurrera nola sustatu behar den, edo nola kudeatu behar den. Itzein dugu hango sustatzaile batzuekin, beraiek nolabait bere iritzia da udaletxea jartzeko pertsonaren bat kudeatzeko. Nolabait argi esateko ikusten duguna da, gogoak bai, niko izaten zen, lan bat bai, baina nolabait atzetik ez daula proiektu bat. Egin zen proiektua martxan jarri, baina nolabait inongo sustentori gabe. Hoi gero kudeatzeko edo hortik aurrera zein behar zen, igual argi igual zuek zenukaten, guk ez dugu inon bilatu zertzan gero horrekin egin zenuena. Hoi alde batetik, gero esaten dezunen berriz programa, bizigune programa, kale nagusiko Tolosa Market nolabait gero Berdura plazara nolabait trasladatzeko. Tolosa Market sortu zen nolabait kale nagusian aratzo bereziren bat zeolako. Aldezarren bizigarenok eta zu baita ere aldezarrekoa zea. Badakigu garai hartan kale nagusian zeuden arazoak. Horretarako proiektatu intzan plan berezi bat, kale nagusirako. Proiektu guztiak ezin dira estrapolatu kale batetik bestea. Adibidez, nik Berdura plaza betin esaten dela nere plaza, ez ditu guztien igual Tolosa Marken egindako edo kale nagusian egindakoa, Berdura plazan estrapolatzea posiblea danik. Ikusiko da, Tolosa Ankorekin batera, zen azkenean merkataritza eta ostalaritzaren sektoretan beraiek dakite inor baino hobeto dauden gabeziak eta dauden beharrak, arekin lanen aigea, elkarlanen eskutik jongo gea, hau dena garatzeko eta hartako ia planak eta proiektuak. Berriz proiektuak baita ere, batzordegunean, aipatu zenuen, bertan beran gelitzezian, eta esan genuen gara hartan baita ere, berriz proiektuak eta baita ere gune biziako aurrea jarritzeute. Baina egin behar deguna da itxon, zeren berriz proiektua da Eusko Jaurlaritzako programa bat, eta egingo deguna izango da Eusko Jaurlaritzak, Gipuzko Foru Aldundiak eta gero baita ere Gipuzkoako ganbara beraiek kudeatzen dutelako den hau, atatzituztenean diru laguntzak, martxan jarriko gea eta gaur egun baita ere badaude baita ere 5 pertsona edo 5 enpresa nolabait hor martxan daudela. Gune biziarekin edo eskaparateko proiektu horrekin hitz egiten baldin badugu hor baita ere osasun batzordean aipatu zitzaizun hori aurra iteula. Ikertalde taldea egiten nahi da ikerketaren bat eta hortik atatzen dien proiektuak ikusita denon artean elakiko dugu gutxi gora bera, zein da egokiena gaur egun nolabait aurrera emateko ikusita bai Tolosaren beharrak eta baita ere behar bada ez derrigorrez sektorearekin hitz egin da eta adostuta gauzak aurrera ateratzeko. Bertan bera gelitu dian proiektuak baita ere, bertan bera, zuka igual parte hartzailearen prozesu hortan aipatu zenuenean, birikogunea aipatu dugu baita ere, baina asaltzezian baita ere igual beste proiektu batzuk, RC-bikoa baita ere guztetik komentatu genula. RC-bin proiektatzen zenuen gutxi gora bera 37 milioi sartzea, guke goroldik, 37 milioi uste jartzen zuen, Goroldirekin hitzein da, beraiek aurreikusten zituzten 45.000, 50.000 euro beharko zela oidena txukuntzeko. Gure asmoa da hor lehenbailen da oidena berritzea eta hor nolabait oidena hor palak sartzea eta oidena nola mugitzea. Orduan gaur egun igual ez genuen ikusten ere 50.000 euro horiek sartzea jakin gabe, hemendik gutxira zer egin bartzen hor. Nafarro etorbideko proiektua, edo obra proiektua eskatuta dago. Gure asmoa izango zen datorren urtean hastea. Dakit erantzun dizudan, edo luzatu nahi zen, edo lertu diazu. Bai, gutxi gora bera. Noski ulertu dizut, baina pixkat planteamendu azkenen da hau guztia goazen elkarrekin lantzea eta hori diot parte hartzea ez soilik kalera begira, baizik eta baita udal barrenean. Maiatzan 11an proposamen hau helarazi zitzaizuenean, ez legoke gaizki goazen bai baten inguruan guzti hau hitz egitea eta adostea, zer sartu edo zer sartu ez, eta pixkat beste obrei dagokionean ere, obra batzordean kontu eman da hauekin ditugu eta barneratu da, kitxo. Orduan, nik uste nahiko hautetxi bagaudela, nahiko pixu badaukaula, guzti hontaz elkarrekin hitz egiteko.
Ez dutela esaten kreditu aldaketa gaizki da honik edo ez. Eta era beren, ez omen dezue aurkitu inolako sostengurik parte hartze prozesuarena, bertatik berta gaude, elkarrekin hitz egin dezakegu, nondik noa eman zan, eta zer gauzatu zan da zerrez, eta zergatik. Beste gabe. Nik ere zerbait aipatu nahiko nuke gai honen inguruan. Gaurko kredito modifikazio hau garrantzia handikoa izango delako, etorkizunean Tolosako herrian hartu beharreko erabakietan eta udalaren oinarriak ezartzeko garaian, udalak berezkoa duen ohiko inertzia eta dinamikari aurre egiteaz gain, etorkizunean oinarrizkoak izan litezkeen proiektuen azterketak onartzen direlako kreditu modifikazio honetan. Gerora begira garatuko diren proiektuen aurrekariak lantzen gabiltza momentu horretan. Arloka aipatuko ditut esanguratsuenak. Garapen ekonomikoari dagokionez, Oriaburu egoitza egokitzeko diru partida onartzen da kreditu modifikazioetan. Non dagoeneko badakizute merkataritza sailaren egoitza han dagoen eta gainera garapen ekonomikorako eta enplegurako esperientzi bat abian jarri nahi dugu han eta horretarako egoitzaren egokitzapenerako onartu dugu gaur diru partida. Bertan, Tolosaldea garatzenekin lankidetzarekin kogorkineko proiektu bat abian jarriko dugu, ekintzaile ezberdinei leku bat eskainiz bere enpresak martxan jarri dezan. Guretzat oso garrantzizkoa da lanbide ezberdinak abian jarri nahi dituztenei baliabidek eskaintzea hori bideratzeko. Enpleguaren sustapena oso garrantzizkoa da guretzat eta hau guztia Tolosaldea garatzenekin elkar lanean egin nahi dugu. Nafarroa etorbidea eraberritzeko proiektua egingo dugu aurten eta honek ahalbideratuko du datorren urtean kalearen garapen ekonomiko eta soziala indartzea. 2012ko urteko perkoan azpimarratzen zerkausiaren eraberritzearen ondoren, Oria ibaiak Tolosan duen ibilbidearen berreskuratze sozial eta ekonomikoa zela aurrera begirako proiektu estrategikoa. Eta proiektu hau egiteko diru partida gaur onartzen dugu baita ere kreditu modifikazioan. Tolosarrok ezin gara egon ibaiari bizkarra emanez, udalerri gutxik dute guk daukagun aukera ibaia gehiago erabiltzeko. Hori nahi dugu aztertu, nola berrindartu hori ibaiaren erabilera sozial, ekonomikoa, kulturala eta baita ere kirolarena. Hau guztia herri eragileen partaidetzaren bidez burutuko da. Eta gainera, gure enpresa ehuna babesteko eta bultzatzeko azterketa egingo dugu, udalarenak diren eskumenak gure herriko garapen ekonomikoaren mesedetan. Gizarte politikaren inguruan, Tolosako pobreziaren inguruko diagnostikoa egiteko diru partida ere kreditu modifikazio honetan onartzen da. Eta baita ere, Janari Bankuaren jarduna babesteko diru partida bat. Gainera, herritarren bizikidetza jorratzeko Gogora Institutuak Tolosan egindako erakusketa babesten du udal honek. Kulturari dagokionez aipatu behar da ferialekuan erraldoien konparsak urtetan eskatzen ari zen espazioa habilitatuko dela bere jarduna egoki burutu ahal izateko. Gure ustez, aspaldidanik merezi duten lekua da eta espero dugu elkarte horren ekimenez lortuko dela erraldoien konparsaren gizarteratze are eta indartsuagoa. Beste esparru batean, Abiamak Tolosan bilera egin du, hori ere aurreikusita dago kreditu modifikazioan, eta bide batez, Abiamako batzar orokorra egiteaz gain baita ere eginda Unimako kongresua, baita ere Emiaren ospakizuna, eta aprobetxatzen dut zoriontzeko topikeko talde osoa bereziki aurten egiten ari den lan gehigarri horrengatik. Herriko azpiegiturei dagokienez, azpimarratu nahiko nuke, Bidebieta auzoan, Begoña komentatu duen bezala, Izaskun auzoan eta Bizkai kalean baita ere auzotarrekin hitz egin ondoren, irisgarritasuna bermatzeko burutuko diren obrak eta baita ere Paper kaleko urbanizazioa, aspaldidanik egiteke zegoena eta orain iritsi da garaia honi ere aurre egiteko. Zer esanik ez, Gazteluko arkuarekin urtetan mantentze lanak egin dira, horlako petatxo batzun bidez mantendu dugu Gazteluko arkua, baina kreditu modifikazio honetan onartzen da partida bat Gazteluko arku hori egoki eraberritzeko. Eta Tolosarron eta auzotarren bizikidetza eta kultura sustapenerako proiektuak garatzeari dagokionez,
Berazubiko auzotaren egoitza aipatuko nuke, horretarako auzoan lokal bat egokituko da premia horiei aurre egiteko. Bestalde, aipatuko nuke baita ere, Zezen plazaren segurtasun plana betetzeko lehenengo obrak egiteko diru partida onartzen dela, eta baita ere, Zezen plazaren erabilera sustatzeko ere azterketa egiteko beste diru partida bat gaur onartzen da, eta honek etorkizunean ziur naiz eragina izango duela. Zezen plazaren erabilera soziala indartu nahi dugu, eta horretarako ikerketa bat burutuko da, baloratu ahal izateko zer nolako erabilera ezberdinak burutu litezkeen Zezen plaza adibidez estaliko bagenu. Eta lanketa hau egiteko baita ere herritarren partaidetzaren bidez burutuko da. Hauek dira gaur onartutako diru partidekin bultzatuko ditugun arloak, garapen ekonomikoa, gizarte politikak, kultura, azpiegiturak eta zerbitzuak. Kreditu aldaketa hau gaur ona aurkezteko lana asko eginda, aipatu du baita ere Begoñak, eta jabetzen naiz etorkizunean gaur aurrikusten ditugun proiektu guzti horiek aurrera emateko ere lan handia egin beharko degula etorkizunean, bai gobernuak eta baita ere oposizioak eta noski teknikariak. Baina uste dut beharrezkoa dela tensio hori mantentzea eta proiektu berri eta azterketen karpeta eduki behar dugu beteta. Udal honek aukerak sortzen direnean aurrikuspenak ondo eginda egon behar dutelako. Modu guztietara, gaur onartuko dugun zerrenda, berriz diot garrantzitsua bada ere, baditugu beste proiektu batzuk ere lantzen ari garenak eta osoko bilkura honetara aurkeztuko ditugunak erabat landuta ditugunean. Beraz, martxan gaude eta bide batez, eskertu nahi dut, bereziki bakoitza gaina bere alorrean, gaur kreditu modifikazioa onartzeko bai tekniko, bai arduradun politikoak burutu dezuten lan guztia. Eta ja, Jose Luis, bozketara jarriko genuke. Barkatu, entzun ditut Begoña, Nafarro Etorbideko proiektua onartua izan dela. Eta pixka bat, itzuli nahi dut, Lorek esaten zuen kontura. Nafarroko Etorbidekoa ulertu nahiko nuke ez zuela onartu, oaindikan, batzorretikan ulertzen dut pasa ez dalako. Hala ere, liake harrituko, ze azken bola da, eta hau bai da harri utzeneko genuken gauza bat, nahiz alkateak oso ponpoix agertu duen, eta berri esaten dugu, guk egiten dian gauzen kontra ez gaude, baina formak asko larritzen gaituzte. Eta ja, onartutzat zuk zure hitzetan eman dezun hori, oraindik batzorretik pasa ez dan obra ezagutze ez egun proiektu hori, legealdi honetan batzordeak bilakatu dira diktaminatzeko espazio. Hau da, rodilloa pasatzeko gune. Eta hau diot, askotan eskatu dugulako, bai gobernantzan, bai obretan, bai bezalako proiektuak jarri dianean, eztabaidatu nahi degula, ikusi nahi degula, ia 2,4 milioi euroko kreditu aldaketa bat eginda, non diktaminatu dan, aurkeztu dan batzorde berean, bakar batean, obrak ikusten ditugu nola pliegoak aurkezten dian eta diktaminatzen dian momentu hortan bertan, diot, ez dago eztabaida, ez dago ikuspuntu desberdin edo berdinen inguruko hausnarketa, ez dago korrika eta presaka onartzen dituzuelako eta izaten ari dialako batzorde guztiak, nun herritarrak, nun telebista ez dagoen, batzorde guztiak izaten ari dira, diktaminatu, aurrea egiteko forma bat. Ez zaigu iruditzen formatu egokia danik. Aurreko legealdian, denbora eskatzen zenen, denbora eman egiten zen. Denbora eskatzen zen, denbora ematen zen pentsatzeko, eta hurrengo batzorderaino duzen zen diktaminatu gabe, eta hurrengoan jartzen zen mai gainean edo itzultzen zen. Horren kontan, presak, bata bestean atzetikan omen datoz, eta ondorioz, behin eta berriz esaten zaigu, hau aurrera dijoa. Orduan, ez dakit, eta ulertu nire Nafarro Etorbideko hauen dikan, ez dala onartu, ez dalako diktaminatu legez, eta legeak dio batzorretik pasa behar dula, baino, enuke nahi, eta zure hitzak bildur ematen dira zentzu hortan, ostirala iritsi dira, ostirala hau, eta horregatik egon mugi horrean bidatzen deialdian dagoelako Nafarro Etorbideko proiektua, Nafarro Etorbideko proiektua iritsi, eta ostiralen bertan diktaminatzea. Gaur egun edo orain arte, proiektu askotan egintzegun bezala. Beraz, hitzak oso ondo, baina barrura begirako lanean,
eskatuko genuke konsiderazio minimo bat. Eta batzorde bakar hauetan ezagia diktaminatu baldin eta denbora eskatzeko edo denbora eskatzen baldin badegu, sarri gerratu danean eta etzegunean eskaini. Orduan, ikusiko dugu ostiraren zer dagoen, baina ikusi nahiko nuke ez dela zuzenean diktaminatuko. Eske hau ez da konversazio bat, Hau ez da konversazio bat. A ber, venga. Ez, atentzio ditu dit, adibidez, esan dezula erraldoian eta azkenek urteetan eskatzen aizian obra batzuk eta, bueno, nik kultur zinegotzi izan nahi zen urteetan ez dute zer eskatu. Holako obraik eta ez dute zer eskatu eta, ja, bizkate ibaien dijoan kontutan, nik kultur batzordean proiektua ze eskatzezan, zeman behartzan, galdezkatu geha, eta bideratzen egun obran da batzordea. Ez dala inungo momentutan ferialekuai buruz eztabaida bat egon horren erabilera kulturala, taldekin, irikia. Ez da izan inungo batzordetan. Horri buruz, hori esan nahi non. Nafarroare etorbidearen inguruan dauka esplikazio oso erresa, ez dago onartuta oraindik ere. Zuek planteatzen dezute gainera egitea urte ezberdinetako aurre ikusten bat, ez? Nafarroa etorbideari aurre egiteko. Kontua da, Nafarroa eterbideko obra egiteko derrigorrean urte naturalean egin behar dela, ze obra oso behar da inauteri ondoren eta gabonetan bukatu merkataritza sailengatik. Orduan, aurrikuspena da eta hori dagokion batzordean planteatuko da proiektua eta ikusteko aukera izango dezute, orain arte izan dezuten bezala eta batzorde guztitan eztabaidatzeko aukera izan dezuten bezala proiektua. Nik ñabardura txiki bat baita ere, ogasun batzordeko akta hemen aurrean daukat, nik ez dut bertan parte hartzet, baina aurkezten danen kreditu modifikazioa eta aurretikan hirigintza eta dagokien beste batzordetan ere aipatu diren banakako proiektu guztiak aurkeztu dira manan-banan eta iritzia emateko aukera izan dezute guztietan. Kreditu modifikazioa aurkezten danen ogasun batzordean hemen aktan jarrita dago, EH Bilduk plenoan emango du bere iritzia, ez? Orduan, zuek espalin badituzue batzordean iritzia eman nahi nekez kolaboratuko dugu elkarrekin. Orduan, kolaborazioaren proposamena heltzen diogu, baina zuek ere postura horretan jarri behartzete. Eta orain bozketara pasatzen dira zuzenean. Beraz, proposamenaren alde daudenek altxa dezatela eskuan, abstentzioan, beraz, onartutat emango genuken, eta hurrengo gaierekin jarraitu non esaten den zazpigarrenean 2006 eta 2006 kreditu aldaketen espedientei buruzko kontu hartzaile txostenaren berri ematea. Hau berri ematea da, pixka bat, beti egiten den bezala, bai aurrekontuekin, bai kreditu aldaketekin. Olbino? Bai, da egonkortasunaren inguruan egiten den komunikazioa. Bi espediente sartu dira, lehendabizikoa kreditu txertaketarena likidazioarekin batera onartu zena, eta bigarrengoa orain bertan onartuta gelditu dena. Lehendabizikoan, egonkortasun ikuspuntutik ez dira betetzen bi helburu, egonkortasunaren helburua eta gastu araua. Egonkortasunaren kasuan, hasierako aurrekontuak milioi bateko superabita zuen, eta orain lehendabiziko kreditu aldaketa honekin milioi bat 600.000 euroko defizita izatera pasada. Gastu arauaren kasuan, 15 eta 16ko aldaketa edo igoera 8,74 pasada. Badakizu 2016en helburua dela 1,80ko igoera bakarrik izatea.
Baina, bueno, bi kasu horietan gerakina, diruzaintza gerakina erabiltzeagatik izan da urraketa hau. Orduan, kasu hauetan, egoera zuzentzeko plan ekonomiko bat egin beharren, nahikoa izaten da komunikazio hau egitea plenoari, jakinaren gainean egoteko hori horrela dela. Bigarrengo kreditu aldaketan, dela gutxi onartu dena, gauza bera pasatzen da. Bai egonkortasun helburua eta bai gastu araua ez dira betetzen. Egonkortasunaren kasuan defizita pasatzen da ia 4 milioi izatera. Baina, lehen bezala, diruzaintza erabili degulako gertatzen da hori. Gastuaren dago berriz, igoera 8%tik 17%ra ere pasatzen da, baina arrazoia bera da. Orduan, lehen izan dugun gauza bera. Nahikoa da komunikazioa egitera, komunikazio honek suposatzen da nolabait non adierazten den brigadako arduradunaren lanpostuko balorazioaren eta lanpostu zerrendaren aldaketaren onarpena, eta honi buruz batzordeak proposatu du onartzea, berrikustea balorazioa, lanpostu brigadako langilearen lanpostuaren funtzioak eta berregokitzeko, eta proposatzen dena da brigadako enkargatuaren funtzioak berregokitzea eta lanpostuaren balorazioa berrikustea eranskinean azaltzen deneran. Eta lanpostu zerrenda aldatzea brigadako enkargatuaren lanpostuan eta baldintza berriak onartzea. 2016ko urtarrilaren 1eko atzeragina aplikatuz. Hoi da pixka bat proposatzen dena. Batzordean hitz egin zen nolabait ekarriko zirela baloratu gabe zauden beste lanpostuak ere ekarriko zirela pixkanaka egokituz eta legearen baitan, eta pixka bat aurrekontuaren posibilitateak ikusita ere. Hau da proposatzen dena. Naizta Jose Luis aurreatuan nire esposizioako, moztu nahi dioteun edo, Mateu, baina, bueno, batez martxoko osoko bilkuranea aipatu genuen, badia 10 urte lanpostu baloraketa eintzala udalen, bertan manual bat adostu zen, bizkat dinamikotasun hortan pendiente ontzitezken edo baloratzeko prozesua aurrera emateko erabilgarri izango zen manuala, eta egia da ez dela modu hortan gauzatzen nahi. Batzordera etortzeia lanpostu baloraketa proposamenak, banan, bizkat alkatetzak gustukoen dituen lanpostuen balorazioak, edo ez dakit ze neurritan, ze txostenak ala jartzeu ez, alkatetzak ala eskatuta, eta bizkat horrek zalantza sortzeu, baina ikusita arrazoi bidea, aldeko bozka emango diogu honi, baina, ea Jose Luisek aipatu bezala eta batzordean aipatu zen bezala, baloratzeko pendiente dauden lanpostu horien balorazio horiek pixkanaka iten hastekean batzordean. Bai jarraitu nahiko nuke pertsonaleko beste gai batekin, batez ere nik gero galde erregutaraino ezin naizelako geratu, pixkat kezkatuta gaude Jurramendi egoitzako zuzendaritzarekin gertatzen ari denakin, eta bere momentuan ere galdetu nion batzorde buruari, baina erantzun argiri jaso ez nunez, gaur honea ekartzea pentsatu eta azkenen bakigu denok Jurramendi egoitza zer dan, ze lan suposatzen, ze garrantzitsua dan zuzendaritza postua, eta azken denboatan, azken hilabetetan ematen nahi dian aldaketa guzti horiek noski negatiboki eragiteu egoitzaren kudeaketa hortan.
Gogoratze aldera, oik zuzendariak konfiantzazko kargu bat betetzera juntzan aldundira goizetik gauera, batean jakinarazi zen iguen kontu hartzailetzako teknikaria pasatzen zen utela zuzendaritza postu horiek betetzera. Batzordean esan nun bezala, badirudi orain zurrumurruak daudela, txosten bat oinarri hartuz lanpostutik kentzea erabaki dezuela, ez dakigu ezer. Jaso deun informazio bakarra izan da maiatzaren 26an e-mail bitartez, esanez, maiatzaren 18ko personal batzordean, Jurramendikoan, oinarri batzuk onartu dituzuela, eta 20an oraingo zuzendariak lanpostua uzten duela. Orduan pixkat arduratuta gaude guzti horrekin, ze oinarriak onartu dituzue, gero oaingo zuzendaria lanpostua uzteu, oain gelditzegia inongo zuzendaririk gabe, hone guztik eguneroko funtzionamenduan Jurramendin suposatzenarekin, eta gu behintzat ez dakigu ezer. Eta pixkat are gehiago, oain oinarriak irakurtzeko aukera izan deun hontan, publiko indianen, kezkatuta gaude, A mailako lanpostu bat eta zitzaiten egianen, administrazio publikoan maila goreneko lanpostu bat zitzaiten egianen, 6 hilabeteko probaldi bat jartze zaio aukeratua izango dan horri, eta hemen jartzen horren arabera, epe hori bukatu aurretik, zuzendaritza batzordeko lehendakariak, hau da, alkateak, probaldian dagoen langileari buruzko txosten bat egingo du, hori baloratzeko. Orduan, hor oso urrun gelditzea erabaki teknikoa, ez dakit nik argibideak eskatuko nituzke, batzordean ez ditugulako izan. Igual hobe izango litzateke lehenbizi gaia bukatu eta gero erantzun bestea, ez? Bestela nahasketa sortzen da. Gaia bozketara pasako genuke lehenengo. Beraz, lehenbizi brigada lanpostuaren aldaketari dagokion proposamena, alde daudenak altxa ezatela eskuan, beraz, onartutzat emango genuke, eta oain aurreratuz galde erregutan egin beharko litzateken, zea, ez dakit, hori erantzuna. Bai, bueno, estimatzen dizut Lore preokupazioa, normala da, eta urrungo Jurramendiko junta egiten degunean, oain ekainean tokatuko da, sakonago hitz egingo dugu egoeraz eta nola aurre egin, ez? Egia da, Jurramendiko zuzendariak lanpostu eskaintza bat izan zuela egunetik gauera, egia da hori bete izan du behartzala egunetik gauera, horretarako udaletxe hontan zegoen langile bat kontu hartzailetza departamentuan proposatu zela eta onartu zela, hori bertako juntan hitz egin zan eta baita ere bertako langileekin neroni elkartu nintzen urrungo egunean bertan, eta egia da baita ere persona honek beste lan eskaintza bat izan dula eta maiatzaren 20an badijoala. Oinarriak onartu direnak, suposatzen dut, personal batzordetik pasatu direla eta han ikusi dituzuela, maiatzak 28tik ekainak 8ko epea dute aurkeztu nahi duten guztiak lanpostu horretara aurkezteko. Eta prozedura hori iraun bitartean, neroni ari naiz hango langilegoekin elkartzen egoerari nola aurre egingo diogun. Gaur bertako langile batek esaten zian bezala, azkenean Jurramendi eta udala bat gera, eta horrela sentitzen dira, eta funtzio bi hilabete izango dira gutxi gora bera, bi pentsatzen dut, Jose Luis izango direla lanpostu hori bete bitartean, funtzioak nola banatu, zerbitzuak inolako kalterik ez izateko ja nolabaiteko lanketa bat egiten ari gera. Orduan, hitz egingo dugu lasaiago, pentsatzen dut gai honekin danak bat egingo degula, interesa berdina degulako, eta datorren junta ez dakit noiz izango dan, aurretik ere nahi izan ezkeo elkartuko ginake eta komentatuko dugu. Ez, gonbita hartzeizut eta bai gustatuko litzaiguke gaia hitz egitea, ez diguzuna argi uzten da eta bakizu zurrumurruak hor egon badaude, baina badirudi
nolabaiteko txosten negatibo bat egon ote daitekeen, lehenago langile hori kanporatzeko, lanpostu hortatik kentzeko asmoa ote zeneukaten. Atrebituko nitzake esatea, azkenengo zuzendaritza batzorderako, hau da, apirilaren 20-rako hori bazenekiten, eta horren inguruko argibideak, bai, azkenen, kezkaturik bertako kide ezberdinekin hitz egiteko aukera izan dut, ikusiet ibilbidea nolakoa izan den, eta horren inguruko argibidea nahiko nituzkez, ez dut uste kontua hastean ikan oinarriak onartzaiteu eta listo, baizik eta askoz lehenagotik dator, okerrezpanao, batzordean galdetu nun eta ez zitzaian erantzun, eta oinarriak onartzeian foroietan ez gaude, ja ikusiteu publikatuta, beraz ez daukau inungo aukeraik horren inguruan hitz egiteko. Kasu batzutan eta aurreko legealdian naiz eta personal batzordea jurramendin izan, zenbait gai ekartzezian hemengo garrantzia zeukaten gaiak, kasu hau ekartzezian hemengo personal batzordera, azkenen hor gaudelako ordezkatuta alderdi guztiak, ez da kasua izan, orduan ez euki foroik hitz egiteko. Eskatu duzu... Lore, nahi idazkariak aholkatze bali madit kontu hau plenoan esan beharren, beste erabatea kudeatzea hobedala, bakaso egingo diot. Orain, zuk planteamentua orain egin dezun bezala ez dela izan hori ere aurreratzen dizut. Proposatzen deguna da nire izendapena titular bezala eta ordezko bezala Iñaki Irazabalbeitia. Badago eragozpenik, beraz, onartutzat emango genuke, ez? Hamargarrena, Bildu alderdiak Tolosaldea osasungintza ereduaz aurkeztutako mozioa. Mozioak honela dio. Tolosaldea osasungintza ereduaz. 2011-tik Eusko Jaurlaritzak lankidetza hitzarmen bat eduki du Inbiza ospitale pribatuarekin, Asunción Klinika aurrerantzean Tolosaldeko ospitale referentziala izateko. Naiz eta Jaurlaritzatik informazio gehiegi ez helarazi, behin baino gehiagotan salatu dugu osasun arreta izaten ari den gainbehera etengabea. Honetaz gain, 5 urte luze hauetan, ezagunak izan dira Asunción Klinikak historikoki duen 4 milioi euroko zorra ez ordaintzeko egindako trikimailu mordoa. Hemen ere argi eta garbi utzi dugu gure osasun arreta erdigunean egon behar duela eta ez irabazi ekonomikoen menpe. 2016ko azaroan Jaurlaritzak Asunción Klinikarekin duen hitzarmena bertan behera geratzen da. Momentu historiko baten aurrean gaude. Tolosaldeko herritar eta eragileok sekulako aukera dugu eskualdean nahi dugun osasun arreta erabakitzeko. Urte luzez eskatu dugu eskualdeko eragilez osatutako mahai bat osaketa
eta Jaurlaritzak behin eta berriz ateak itxi dizkio aukera honi. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak Tolosaldeko herritar eta eragileon bizkar aldebakartasunez osasun sistema pribatua erdigunean duen sistema bat inposatu nahi digu berriz ere. Hasieratik gure ezezkoa adierazi genion aukera honi, eta orain, 5 urte geroago, egoera hau luzatu nahiko dute lakuatik. Horregatik, ondoko eskaera hau egin nahi dio Tolosako udalbatzak Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari. Bat, mahai gainean jar ditzala 5 urtez indarrean egon den konbenioaren balorazio tekniko zein ekonomikoa xehetasun osoz balorazio osatu bat egiteko aukera izateko. Bi, ireki dezala prozesu parte hartzaile bat eskualdeko udal eta herri eragileekin denon artean aurtengo azarotik aurrera jaso nahi dugun osasun arreta denon artean erabakitzeko. Mozio hau Tolosaldeko esiko zuzendariari, osasun kontseilariari eta legebiltzarreko osasun batzordeari heleratziko zaio. Arratsalde on guztioi, ni bakarrik esan nahi dut gai hauen kompetentzia udaletxeen eskuan ez dagoela eta bai Eusko Jaurlaritzaren eskuetan, eta horregatik ez naiz eztabaida hontan sartuko eta nire abstentzioa bozkatuko. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, kompetentzia izan edo ez izan zuzenean eragiten digu. Zuzenean eragiten digu gure osasuna eta guri eskaintzen zaigun zerbitzuaren gaineko mozio badalako. Eta zentzu hortan gainean, nahiko harrigarria iruditzen zait, PSek herrian gauza bat esatea, Gipuzkoako Batzar Nagusietan beste bat adieraztea, eta Eusko Jaurlaritzan osasun mailan beste bat agertzea. Azkeneko bi hauetan, kasu honetan, hemen eskatzen den lan mailaren alde agertzen da PSE, ondorioz ez dut ulertzen hemen Tolosan beti zergatikan agertu duten horrelako kontrakotasuna edo niri eragite ez diten argudio tegi hori, ez? Kasu honetan, kompetentzia udalari ez dagokigula. Kompetentzia izan edo izan udalak gure herritarrei eragiten dien gaia izanik bere biziko garrantzia dauka. Ezagai berri bat, osasunan ingurun eta Asuntzion klinikarekin Eusko Jaurlaritzak, edo kasu honetan hobeto esan da Osakidetzak daukan hitzarmenaren ingurukoa, 2011an sinatzen da hitzarmen hau, 2011an hitzarmena azaroan sinatzen da, baino 2011ko ekainaren 9an obra lizentzia bat ematen zaio Asuntzion klinikari, zeinak ampliazio batzuk aurre ikusten zituen, 3.000 metro karratu ingurutan ampliatzea klinikaren zerbitzuak handitzeko helburuz, eta aipatu nahiko nuke ekainaren 9a udala jada maletak egiten ari zela garai hartako korporazioa, baino lizentzia hori sinatzen da, eta gero lizentzia hori bertan behera atzera botatzen dute zenbait herritarrek sartutako salaketa, eta lizentzian bertan behera gelditzen da, modu irregularrean emana zegoela ikusita. Tribunale botatzen dute, baino hitzarmena azaroan sinatzen da hitzarmen hortako obrak egingo balira bezala. Hau da, hitzarmena azkeneko 4 urtetan ez da bete, hitzarmenaren inguruko argitalpenak edo zuriketak, bai tekniko zein ekonomikoak eskatu ditugunean ez zaizkigu eman. Nik uste azkenekoa, gaizkiz balimanago 2012koa dala, hitzarmenaren zuriketa daukaguna. Ordundik aurrera ez balin bazaizue egoain azkeneko 6 hilabetetan edo iritsi ez da egon, eta ez da izango eskatu ez dalako. Eta zentzu hortan behintzat, behin eta berriz eskatu diren informazioei bizkar eman dio Osakidetzak. Gaur hemen eskatzen duguna, nahiz eta Euskal Herria Bilduretikan oso argi daukagun, zerbitzua beste eskualdeak dutenaren berdina nahi degula, eta zentzu hortan zerbitzu publikoa, gestio publiko duen zerbitzu publikoa eskatzen degula, gaur ez dugu eskatzen. Gaur eskatzen duguna da, 2016ko azaroan, hau da, aurtengo udazkenean, hitzarmen berria sinatu behar honetan, hitzarmena gauzatu aurretikan lan mahai bat eratzea. Lan mahai bat eratzea zertarako gure buruei, gure herritarrei, guri eskainiko zaigun arreta, osasun arreta horren gaineko
eztabaida hori dagokienei edo dagokienen artean emateko. Eta kompetenteak izan edo ez izan, edo kompetentzia izan edo ez izan, gu kompetenteak gara. Eta dagokigulako gara kompetenteak. Eta bertan egotea eta bertan eztabaida mahai hortan eskualdeko eragilek ere egotea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, 4 urtetan daramakugulako gatazka bat. 4 urtetan herriko eragile anitz, milaka sinadurak babestu dutelako mahai hau sortzea, babestu dutelako klinika publikoa, babestu dutelako, eta eztabaida honi irtenbide emateko forma bakarra mahai baten inguruan esegitzea dela sinisten degulako. Egon daitezken mesfidantzan, atzetikan, hitz egitearen bitartez, ulertzen dugu adostasun batera iritsi beharko ginekela, baino adostasunetara iristeko mahai bat eratu behar da. Ez da nahikoa, aurreko astean izan ziren eskualdeko zenbait alkate eta baita topako kide batzuk Gasteizko Legebiltzarreko osasun batzordean, ez da nahikoa osasun batzordean 6 hilabetez behin jun, gure kexua, gure inguruko edo gai honen inguruko hausnarketa plazaratu eta galde erreguen bitartez gaia jorratzea. Ez da nahikoa. Horregatik eskatzen duguna da, 20 milioi euro urtean kostatzen den hitzarmen honen gaineko eztabaida hori benetan mahai baten inguruan ematea. Eskualde honetan gaia pilpilean dagolako, eta eskualde honetan 4 urte pasata gero gaia baindikan mahai gainean dagolako. Eztabaidari ez zaio bizkar ematen ezezko bat ematen. Eztabaidari bizkar emateko forma bakarra eztabaidari aurre egitea da eta mahai baten ingurun hitz egitea. Gu gure postura politikoa argia daukagu, ulertzen dugu zerbitzu publikoa dela pertsona erdigunean jartzen duna eta zerbitzu kontzertatu bat kasu honetan gerentziak, zerbitzu edo ondasun ekonomikoa eta irabazi ekonomikoa jartzen dula pertsonaen gainetik eta gutzako hori kontraesan bada. Eta horregatik argi daukagu publikotasuna eskatzen dugula, baina berriz diot mozio honetan lan maila eratzea eskatzen dugu eta ikuspegi desberdinen arteko eztabaida hortan adostasun batea iritsi gaitezkela ulertzen dugu, baina eztabaida emateko eta eztabaida hori bermatzeko esparru bat sortzea eskatzen dugu. Ez genuke ulertuko kontra egitea, azken finean eztabaidaren bitartez denak irabaziko dugulako. Eta adostasun batea iristeko aukera bakarra hori dalako. Bestela, osasun sailak berea kompetentzia izan arren eskualde honi bizkarra ematen jarraituko du. Eta bestela, beste 4-5 urtez jarraituko dugu eta jarraituko dute herritar talde handi batek klinikak eskualde honi eskaintzen dion zerbitzuaren gaineko kritika egiten. Eta kritika gaina objektiboa, duela gutxi izan ditugu langileak bere hitzarmenaren inguruan borrokan. Ratioak ikusten dira eta ratioak ez dira eman. Ampliazioa eman bartzan eta lizentzia hori bukatu zen eta ampliazioa ez da eman. Ikusi besterik ez dago beste eskualdetan zer nolako zerbitzu kartera daukaten eta guk zein daukagun. Beraz, iruditzen zaigu eztabaida honi bizkar ematea ezin dela eta postura politikotik haratago gure herritarren interesak ere badaudela eta eztabaida hau mahai gainean egon behar du eta dago kalean ondorioz lan maila hau eratzea importantea dela iruditzen zaigu. Gero norberak bere postura jarriko ditu eta bere posturak defendatuko ditu argudioen bitartez. Baina aski da bizkarra ematea Legebiltzarrak edo Osakidetzak eskualde honetan dagoen iritzi honi. Ondorioz ez genuke ulertuko lan maila hau ez eratzea, eta iruditzen zaigu denak hemen elkarrekin gure kompetentzia izan ezarren, guri dagokigulako hau eskatzea, aho batez onartu beharko genukela mozio hau. Bueno, EH Bilduk aurkeztutako mozioari guk ezezkoa emango diogu. Eta ezezkoa emango diogu, obaina aipatuko ditudan arrazoi hauek direla medio. Mozioan agertzen diren mezuekin ez gatoz bat. Izan ere, Tolosaldeak ez du osasun arretaren gainbeherakadarik. Eta ez dakit baieztapen hau egiteko oinarrian non dagoen, ze datuen arabera edota zein balorazioen arabera egiten duen EH Bilduk, orain arte Asuntzion klinikaren baitan egin diren asebetetze inkestak positiboak izan direlako. Eusko Jaurlaritzak 80. hamarkadan gauzatu zuen Asuntzion klinikaren kontzertazioa. Garai haietan eskualdeko eskaria izan zen eta orduko udaleko alderdi politiko guztiek bat egin zuten herriaren eskaerarekin. Asuntzion klinikak kontzertazio sistema ezarria du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailarekin eta akordio honen baitan Asuntzion klinikak diru ekarpena jasotzen du zerbitzu homologatu bat eskaintzearen truke.
Kontzertazio sistema hau beste zenbait osasun azpiegituriekin ere gauzatzen du Jaurlaritzak helburu jakin bat lortzeko sektore publiko eta pribatuaren arteko osagarritasuna bideratuz, adibidez onkologikoan. Horrelako eredua administrazio ezberdinetan erabiltzen da urtetan, alderdi politiko ezberdinen esku egon direnean ere horrela eginda eredu berdina mantenduz. Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko beste zenbait esparrutan, adibidez, kirolgintzan edo hezkuntza eremuan. Foru Aldundian eskumeneko gizarte ongizateko zerbitzuetan, adibidez, ezin duen egoitzetan, udalgintzan baita ere beste zenbait esparruetan, etxez etxeko laguntza zerbitzuan, kale garbiketa zerbitzuan, jardineritzan, hondakin bilketa sistema zerbitzuan eta beste hainbatetan. Helburua izanik beti kalitatezko zerbitzua eskaintzea, bitarteko mota ezberdinak erabiltzen dira. Batzutan, bitarteko hiek titularitate publikokoak dira, eta beste batzuetan titularitate pribatukoak dira, baina helburu berdina dute. Egia da, 2016 urtean Jaurlaritza eta Asuntzion Klinikaren hitzarmena berritu behar dela, eta honen baitan dagozkion balorazioak egin beharko direla eta ziur nago egingo direla. Hori da, hain zuzen ere dagokion erakundeak, hau da, eskumena duenak egin behar duena. Berdin gertatzen da, hezkuntza sisteman Eusko Jaurlaritzak ikastolen eta kristau eskolen jarduerari buruz balorazioak egiten dituenean, urtez urte ikesgelen kontzertazioak zehazterakoan, edo Foru Aldundiak gizarte zerbitzuetan adinduen zentroen balorazioa egiten duenean, eta horren baitan plazak kontzertatzen dituenean berak onartutako mapari jarraituz. Osasun arloa Jaurlaritzaren eskumena da, eta berari dagokio osasun arreta baloratzea, ez da gure egin beharra. Bai dela gure egin beharra Tolosarrok bermatua izatea beste gainerako eskualdeko herritarrak duten osasun arreta berdina. Hori da gure obligazioa, eta egin behar horri guk aurre egingo diogu osasun arretak galera badu gure herrian. Baina ez dagokigu guri zerbitzuaren balorazio tekniko hori egitea. Guri ez dagokigun bezala gizarte zerbitzuteko eta hezkuntzako balorazio teknikorik egitea. Jakitu naiz Eusko Legebiltzarreko mahaian gai hau mahai gaineratuta dagoela, izan ere datorren astelehenerako Tolosako alkatearen agerraldia eskatu delako. Jakitu naiz ere eskualdeko beste hainbat alkate bertaratu direla Legebiltzarrera gai honi buruz bere iritzia emateko. Aldiz, gure ardura eta eskumena bai bada, Asuntzion Klinikaren jarduera lizentzia legeztatzearena. Udalak jarduera lizentziaren moldaketa errekimendu bidez eskatu zuen, eta eskatzaileak dokumentazioa aurreko asteko ostiralean ekarri zuen eta orain udal teknikariak baloratzen ari dira. Aurrera pausoak egiten gabiltza egoera hobetzeko. Bide batez, adierazi nahiko nuke, alkatetzan gauden urtebete honetan, Asuntzion Klinikarekin izan ditugun kolaborazioak garrantzizkoak direla eta gainera modu positiboan baloratzen direla. Adibide moduan, prebentzio mailean dauden parte hartzea, edota inauterietan gazte eta alkoholaren harremanak sortzen dituen arazoak ekiditeko personak hartatzeko egin genuen protokoloan. Beraz, guzti honegatik ezezkoa emango diogu EH Bilduk aurkeztutako mozioari. Kuriosoa da entzutea, guri ezagutzen kompetentzia bat dela behin eta berriz entzutea, eta badaude beste zenbait gai, krisialdi ekonomikoaren ondoriozko langabezia adibidez, guri ere ez dagokigula onartu dugun arren, eragiten degula esaten dugu askotan. Enplegua lanbideri dagokio Eusko Jaurlaritza, baina guk egingo dugu ere, eta horretarako inbertituko dugu, eta gogoan ditut zuen hitzak. Horren inguruan, ez da gure kompetentzia, baina dagokigu egitea egoera oso krudela dalako, noski. Kasu honetan ere, kompetentzia gure ezarren, ardura gurea ere bada. Eta kurioso iruditzen zait, batzutan baiezkoa esatea justifikazio berdinaren inguruan eta beste batzutan aldiz ezezkoa, interesen arabera. Eta adierazi nahiko nizuke olatz, guztion alkate zerela, eta herritar eta tolosar askok osasun zerbitzu honen inguruan agertzen duten kexuak ere zure ardura ere badira. Ardura ere badira eskatzea horren inguruko balorazio tekniko eta ekonomikoak. Eta hoiek gu behintzat eskatzen genituenean eta eskura eman ez dizkiguten hoiek ere zuk eskatu beharko zenituzke. Bestalde, kuriosoa da esaten dezuela, zuek ez duzuela balorazio teknikorik egingo, baino Jurramendiko lanpostuaren kasuan
zuk zeuk egingo duzu balorazio teknikoa, pliegutan lehenago Lorek salatu den moduan. Orduan, gaurra, bihar be, interes eta egoeren arabera moldatu eta kolorez aldatzen zeate. Beraz, hori krudela iruditzen zait, eta ez zait bate zentzuzko iruditzen. Hemen planteatzen egian bakarra berriro diot, lan mahai bat eratzea da. Bakoitza justifikatu dezala bere postura eta argudiatu dezala guk geuk zergatikan ikusten dugun zerbitzua ez dela beste eskualdetan eskaintzen den bezain ona. Ez direla ratioak beste eskualdetakoak bezalakoak eta Osakidetzak kasu honetan defendatuko du zergatikan iruditzen zaion hau dela eskualde honi dagokion osasun arretarik hoberena. Baina eztabaida gauzatzeko espazioa eskatzen dugu, eta espazio hori lan mahai bada. Eta ez dugu ulertzen, eztabaidari bildurek ez baldin badiozue, zergatikan ematen diozuen ezezkoa mozio honi. Bai, ez dakit, Ibai, agian nire hitzak askotan gaizki ulertuak izaten diran, edo gero baita ere batzutan manipulatuak, ez da? Garapen ekonomikoaren inguruan esaten dugunean udalak bere indarra ere jarri behar du bere eskumenak diran saila horietan, ez beste batzun eskumenetan, hori ezinezkoa izango litzateke. Baina bai, helburu berdin batekin, bakoitzak bere eskumenak aurrean dituela, helburu horren alde egin behar dituen lan guztiak egiteko, ez? Kasu horretan bai enpleguaren gaian eta baita nola ez garapen ekonomikoaren gaian. Nik ardurari ez diot inoiz muzin egiten. Eta niri iriste zaizkiten keja eta iradokizun guztiei, igual ez dut egoki egingo, ez dizut onartuko beti ondo egingo dudanik, baina aurre egingo diotela hori bai. Nik eta nire taldeak eta pentsatzen dut udal osoak, gobernuak eta oposizioak. Nik Jurramendiren zuzendaritzaneko prozedura horretan, nik ez dut balorazio teknikorik egingo, nola egingo dut banik balorazio tekniko bat. Beste gauza da, erabakia hartzea teknikare batek egiten duen txosten teknikoen arabera. Zuzendaria pentsatu zanean hori jarri, egin esatzen dudaia, eta objektiboki egitea den tekniko bat pentsatu dugu. Eta teknikoa azkenean gehiena ezagutzen duna, nolabait, zientzia zan dela. Eta hemen pentsatu zuzendaria, zuzendaria zen da, nahiz eta esperientzia egon multoketan, zuzendaria jarretzen izaten dira. Eta hemen pentsatu da. Lehen ez dut dut baldin hori akintzea. Alatzeko egiten da. Nahiz eta gero batzeko hartu behar dugu barroak egin. Baina, zeron, oinarrietan sartuta zegoen, Elena pentsatu. Elena izan duzala barroak egituena zera. Ez joaz. Uste dut talde bakoitzaren argibideak nahiko garbi gelditu dirala, baina nola ikusten dut topako kideak hemen daudela, ez dakit hitza hartu nahi duten edo zerbait esan nahi duten. Vale. Bueno, nosotros estuvimos el día pasado en la Comisión de Sanidad del Gobierno vasco presentando estos datos, datos y demás, datos que ya habíamos presentado con anterioridad a Orat, a Joaquín y a ti, que no sé cómo te llamas, al del PSOE. Eran unos datos que nosotros presentamos sobre la atención sanitaria que se da en Tolosaldea desde nuestro punto de vista y hicimos dos reuniones, contigo una, pero con ellos hemos hecho dos porque no estabas tú. Y entonces nosotros lo que planteábamos era, bueno, si había otra serie de información distinta a la que nosotros dábamos o datos contradictorios a lo que nosotros dábamos, que estábamos dispuestos a defenderlos, o sea, cada uno que los defendiese por su lado. En la segunda reunión no hubo datos nuevos, bueno, los datos nuevos los dimos nosotros.
los datos nuevos a todo lo que estábamos comentando, que es una clínica que tiene 1/3 menos de personal de lo que tiene que tener. Existen especialistas trabajando, bueno, médicos generales trabajando que no son especialistas. Ha existido gente, jubilados que han estado trabajando. Existe un continuo cambio de especialistas, pues porque la gente no se les paga lo que ellos consideran, o bueno, les pagan en otros sitios más y en el primer momento lo cogen, pero en cuando tienen algo mejor se les marcha. Existe gente que está trabajando en horarios parciales, o sea, que para rellenar una agenda de una persona, pues necesitas 3 elementos para rellenar eso, porque hacen pues 2 horas cada 3 días o 3 horas al día. O sea, existe un problema informático importantísimo entre esta clínica y el resto, o sea, tanto atención primaria como el Hospital Donosti, porque no son dos sistemas independientes. Y después, esta es la información que acabamos de enterarnos, en los planes estratégicos de la Clínica de Asunción, no son planes estratégicos nuestros ni es información nuestra, son planes estratégicos de la Clínica de Asunción del periodo 2005, 2009 y 2011-2015 que los acabamos de encontrar con el tema de las obras esas que por qué no se hacían, que si se hacían, que si era obra para actividad, una actividad, y por qué no se había hecho la obra nueva. Empezamos a repasar los papeles y resulta que nos encontramos que ellos mismos decían en esos papeles que para dar una atención de calidad y actualizada necesitaban, o sea, era absolutamente obligatorio hacer una obra nueva de 1.800 metros cuadrados. 1.800 nueva, más la reforma de todo de esa clínica está desde 1967 funcionando. Yo hace 30 y tantos años que trabajé ahí y desde entonces no he visto ningún cambio y me parece que desde la fundación yo creo que no se han hecho demasiados cambios. Bueno, pues esa obra nueva suponía doblar metrajes en urgencias, doblar metrajes en quirófanos, que si alguno habéis pasado por los quirófanos de la Clínica de Asunción últimamente, pues veréis la necesidad que tiene ya no solo de ampliar el espacio, sino de renovar, mejorar y poner al día. Laboratorios, farmacias, hospitalización de día, todo eso. 1.800 metros cuadrados, un gasto de 10 millones de euros, no se ha gastado un euro. No se ha gastado un euro, no porque hubiese problemas políticos que se le impidiesen, no, por no gastarse los 10 millones de euros. Este señor ha venido aquí a hacer dinero, no ha venido aquí a invertir dinero. Entonces, todos esos datos los dábamos, y más, pues que la OSI Tolosaldea, así como ha dado los datos con el resto de OSIs de lo que es la evaluación del último año, pues resulta que la única unidad que no ha dado sus datos ha sido la Clínica de la Asunción de Atención Especializada y Hospitalaria. Atención primaria de Tolosaldea sí que la ha dado, esta no. O sea, esto es un absoluto ente independiente que funciona a su cuenta y con un montón. Entonces, todos esos datos los dábamos el día pasado en la Comisión de Sanidad y días anteriores los habíamos dado a vosotros. Y vosotros nos contestasteis, nosotros no tenemos información para contrarrestar esos datos y entonces lo que vamos a hacer una reunión con la gerente. Perfecto, os dijimos, es perfecto. Hoy me acaban de llamar hoy en la mañana diciéndome que para el día 29 de junio habéis concertado esto. Entonces, nosotros lo que estamos diciendo es, bueno, si estos datos son reales, como nos decía el día pasado el señor Orbegozo, Kirmen Orbegozo, representante del PNV en la Comisión de Sanidad de esto, nos decía, es que me estáis presentando una imagen que para mí es el tercer mundo, Y le dije, pues mira, esa imagen que te estamos presentando es la imagen real que tenemos nosotros en Tolosaldea. Y estos datos que os estamos dando son contrastables y estamos dispuestos a contrastarlos. Bueno, contigo, tú tienes otros datos distintos con los que podernos contrastar y ese señor ya lleva por lo menos 5 años ahí en la Comisión de Sanidad. Tendría que saber algo sobre los datos de Tolosaldea. Me imagino que tendría que saber. Pues no tiene otros datos distintos ni datos contrastables con todo esto. Y desde luego, como esos datos sean ciertos, que lo son, o sea, hay una responsabilidad municipal, o sea, tú dices que no tienes responsabilidad, pues no sé en qué tenéis responsabilidad.
ni deporte, tampoco tenéis responsabilidad directa, porque resulta que, ¿y para qué estáis en deporte? Ni en nada, ni en educación, ni en comercio, ni en nada. Eso hay otras competencias superiores a los niveles vuestros. Si vosotros no tenéis la responsabilidad de que vuestros conciudadanos, que 65, vosotros os correspondían unos 20.000, que 20.000 ciudadanos no reciban una calidad de atención similar a la del resto, similar a la del resto, y desde luego con esos indicadores que os estoy dando, es absolutamente imposible recibir una atención similar al resto, como lo dicen más de 300 trabajadores sanitarios que viven o que trabajan en la OSI Tolosaldea. Absolutamente imposible, no lo decimos nosotros. Es que no lo decimos nosotros solos, no es que el otro día les decía también en la comisión, no somos los rojos, los verdes, los amarillos. La mayoría de la gente con dos dedos de frente, con una lógica normalita, de parvulaito, cualquiera de mis hijos y vuestros hijos, con esto no se puede dar una calidad de atención similar. ¿Y por qué los de Tolosaldea no recibimos una calidad de atención similar? Porque resulta que tenemos un convenio hecho e impuesto por un gobierno vasco, que es el que nos ha estado continuamente parando el esto, sin ninguna lógica ni sanitaria, ni incluso económica. O sea, se está malgastando dinero con los vecinos de Tolosaldea. El día pasado les decía yo en la Comisión de Sanidad. O sea, por muchos vecinos de Tolosaldea se está pagando doblemente. Se está pagando, por un lado, el per cápita, se atienda o no se atienda, se le paga al señor Montoya, recibe 20 millones de euros al año, 20 millones de euros al año, atienda o no atienda. La gente que se marcha a Donosti, el 45% de los que se atienden en el Hospital Donosti, que no corresponden a la OSI Donosti, son de Tolosaldea. Hay 5 OSIs en Guipúzcoa. No nos correspondería ni el 20%. Pues se van el 45% que se marcha. Para el señor Montoya, estupendo. Dice, si se marchan, yo no tengo gasto y encima cobro. Pero es que, por otro lado, el convenio tampoco funciona. ¿Por qué? Ni puede funcionar ni se puede prorrogar. Pues porque en el convenio original se planteaba que la atención especializada se iba a dar en los consultorios o en el Hospital Donosti, o en la clínica en la Asunción. Y ahora, en el momento actual, la atención especializada médica, menos cardiología, porque es una cosa especial, neumología, endocrino, neurología, eso se va a dar en el ambulatorio de especialidades. Entonces ese convenio no vale, no vale ese convenio tampoco. Entonces se está pagando todos los que se marchan a Donosti, todos los que se atienden en la clínica, en el ambulatorio de especialidades, se les está pagando doblemente. Por un lado al señor Montoya por el per cápita, y por otro lado al Hospital Donosti, porque es el que, el Hospital Donosti como hospital o como ambulatorio, porque es donde se les atiende y están produciendo el gasto. Entonces, ni económicamente, posiblemente, les sale bien el tema mantener la clínica de la Asunción en el convenio Esto es un absoluto desastre. Esto no se puede mantener. Y desde luego, a mí no me gustaría tener la responsabilidad que tenéis vosotros en la decisión esa, ni yo me gustaría ser cómplice de esta situación. Bueno, si queréis más datos, os doy. Beraz, bozketara jarriko dugu. Mozioanen alde daudenek, altxa dezatela eskuan, aurkan, beraz, abstentzioa, beraz, gehiengoa aurka dagoenez, ez da mozioa onartzen. Eta gaiekin jarraituz, hurrengoa, galderregoa dira, noski. Bai, atxaldean. Nik, salatu nahi dut, aurtengo San Juan Festan antolaketan gertatu dana. Zuen gobernutik partaidetza eta gardentasuna bultzatzean ontatiken,
eta behin erabiltzen izaten partaidetza eta gardentasuna eta oso ondo, eta ni konforme nau, gainetikan. Baina San Juan Festak aurten montatu die 4 bileratan. 4 bileratan montatu die San Juan Festak. Lehenengo bileran, Aste Santu aurretikan, lehenengo bilera izateko normalan bezala, pixkat aurreko urtean zein zan, eta aurreko kontua zein izango zan, aurreko urteko berbera, esplikatu zan, eta hortiken aurreaz genuen besterik entzun. Geroztik, Aste Santu geroztik india, beste 3 bilera. 2 bileratan, lehenengo bileran, ekarri izan plangintza bat San Juanetako, eta han ginen batzordea ez, ja ez da jai batzordea. Guain gontan desagertua historikoke beti izan da jai batzordea, eta bertan batzorde bezala funtzionatzen zuen. Eta bertan ginanen arten, San Juanetako festen ingurun, han gauz batzuk eta hitzen zian, aldaketa batzuk, eta pixka planteatzen den ingurun, eta gauz bati esan zitzaion ezezkoa. Etzalako ikusten, aktuazioi behartzanik. Urrengo bilera heldu zen, eta gure harridurarako dena konfirmatuta zeon. Osea, San Juanetako ekitara osoa zeon konfirmatuta. Eta bilera hoitan jendeak ezezkoa esan zion hori barne. Orduan, guk esan genuen bertaratutako, esan genuen nahi zuen, baina hor alde batetiken jadena konfirmatuta ekarri zue, ez dakitze ikedeun bilera hontan, zergatiken aportazioak eta itxeko, eta gero ja dena konfirmatuta etortzeko, eta bigarrena ezezkoa esan zitzaion horri berrize hemen azaltzea eta gainetik konfirmatuta. Orduan, batzorde buruak, ikusirik denak berdina esaten eginela, atzeaka eta galdetuzun ze ote genezake, jendek erantzun nintzion, ni barne, baina ez da bai da hunditu zen, eta azkenen kuadrilla neune antolatzaileetako batek esan zuen, beste zuzer, eta dena konforme, dena gustatu nintzen, eta holaxe. Urrengo bilera iritsi zen, eta berrize konfirmatuta zeon, baina ez gelditu zana aurreko bileran, baizik eta ezezkoa behin da behin esan zoion horri. Hoi 3 bileratan. Iristea laugarrengoa, eta nire gure harridurarako, goazen, zer ja dena antolatuta dago. Gelditzen gauz bat, txupinazoa zein botako zuen. Hortaz, hitzik jahungo beha. Eta holastea, erabaki dugu txupinazoa bota behar dula, ez da gizeinek, oso ondo. Ni txupinazoa zein bota behar du, oso ondo, baina erabaki dugu. Eta nik bertan esan, orduan ze letxetako gaude hemen? Hau ze bilera klase ze, hau nola antolatu lehizke festa batzuk nun hartzeien erabakik beste toki baten. Zergatiken, beti, jai batzordea zozi izan baldin bada, eta beti da nik historikoki, ez goen garaikoa, guk lehenengo urtea, kuadrillan eguna antolatu genuenen, hogeita bastante urte, esan genuen, Gurrutxagan garaien, funtzionatu ikezun, zukutizkinen area, eta, ezezkoa baldin bazan, gehienetan ezezkoa zala, baina bertan esatezan ezezkoa. Etzan, bai ezkoa esaten, eta gero zan ezezkoa. Hoi, narridura, ikerria, eta gainetikan, hasieratikan aurten izan da, San Juan batzuk 4 bileratan montatzea, imposible dala. Parte hartzen, siniste baldin badeu, bintzat, da imposible. Zergatiken, jendei pixka kaso egin da gauzak eta bidatu inbar baldin baie, ez du denboraik ematen. Eta aurten montatu inda nola erabakik beste toki baten hartuta, ez bilera hortan hitzein danakin. Eta gardentasuna buruz, ez dugu ikusi ez da zenbaki bat. Aurreneko bileran esan zen zenbateko izango zen San Juanetako aurrekontua, oso ondo. Urte batzuk badia, urte, 3-4 urte izango ia, San Juanetan, erabiltzezala sistema bat, nun zenbakik akutxik ezian. Talde musika bate balio baldin mazun, 3.000 jartzezan, 3.000, eta hola bagenekiun hori kentze baldin bagenun, beste zozer bagene ukala, 3.000 beste zozertako. Ez dugu ikusi. Zenbaki bat, bilera guztietan. Eta gainetik ez naiz negatik jatzen naiz, zergatik bultzan nahi badema deu, eta hortan, zuek,
partaidetza bultza nahi zuela, eta batzorde bat daukezue, inorrek ez da, oin arte izan ez duena. Batzorde bat da udaletxe honetan, parte hartzea eta gardentasuna. Ondoengo litzeke bai, batzorde horrek bai vigilatzea beste batzordetan gardentasuna eta parte hartzea nola ematean. Zergatikan, aurten pasadana, hau egitan historikoa da. Hau da historikoa. Nik holakoik ez dut ezautu. Hain bilera gutxitan, San Juan batzuk montatzea, baina nola. Zeren kontra indakoa. Bueno, Igor, ni ez nago batzordeotan, baina esan diezazuk edana da, funtzionamentua aldatzeko inolako erabakirik ez dela hartu. Orduan, sumatu dezaket, hor edo koordinazio falta bat, edo gaizki ulerturen bat izan dela. Orduan, proposatzen dizutena da, urrungo batzordean gai hau mahai gainean jartzea eta dauden zalantza guztiak zuritzea. Zenbakiak emateko inolako eragozpenik ez dago, noski gardentasun osoz jartzen dira mahai gainean eta begiratzen dira. Hori da nik proposatzen dizutena. Ez daske, hemen esan deten gauz berbera, azkeneko kultur batzorden esan nun. Azken kultur batzordea eta geho, izan da, laugarrengo bilera, nun, bilera bat, igual zentzu hondik etzakoan, ja festak antolatuta zeuden, eta txupinazoa zeinek botako zuen erabaki behartzan batzorde, osea, bilera zan. Eta nun, hasi izan batzorde buruak, nuriak, esan zuen. Erabaki dugu txupinazoa zeinek botako dula alakok eta alakok. Ez niokoa esatez, ez ezagik publikoan. Hoxe, esan nahi dut, hau hemen, salatzen nahi nahi zena, nik kultur batzorden salatu, Eta etzaik kaso gehiagikin, Eta bigarrengo bileran salatu nun, eta hirugarrengo bileran salatu nun. Eta San Juanak montatuta daude, eta hemen hau salatzen, gauz berbera. Osea, Barkatu gauza bat, txupinazoarena erabaki dugu ez nun esan. Esan nun pentsatu dugu nori izan. Nuri aktaik ez dau, zerretik aktaik ez diartzen. Nola jazten batzordek, aktaik ez diartzen. Esan zenun erabaki dugu, eta esan bat zenure bai, ez zenun eman eskua guazen beste, zuek baukezue, han ginen nahi, ez zeo jende asko. Gu ginen Mariani, eta kuadrian euneko beste bi. Hanetzan galdetu inungo momentun, ze iruditzea izue hau, baukezue beste pertsonan bat, edo buruan, edo, ez. Esan bazen ure pentsatu dugu, esketzen nun, holako bilera baten udaletxek, udal gobernuak noski eman behar dula bere proposamena festatako, noski, baina entzun behar du eta itzinin behar du bertaratutako guztikin. Eta hori ez da egin. Bueno, bukatzeko beste galderarik edo iradokizunik ez baldin badago, eta modu positibo batean bukatzeko gaurko plenoa, aurtengo urtea Tolosan kirol mailan izugarria izan delako, bukatu nahi nuke aipatzen. Ze aurten Tolosan, batetikan, herritar talde baten ekimenez Zumardi proiektua jarri da abian, TAK Arraun Klubak temporada itzela egin du, TAKeko saskibaloi taldea ez da gutxiago izan, Erritmikako infantil taldea Espainiako txapeldunak izan dira neguan, Tolosa Klube futboleko infantil neska Gipuzkoako txapeldunak izan dira, futbol senior mailako mutilak 3. mailara igo dira, eskubaloian igoera fasea jokatu da Tolosan eta txapeldunak ohorezko zilarrezko mailara igo dira, 14 orduko ibilaldi neurtuan lehenengoa iritsi zanak ordu itzela egin zuen eta azkenekoa iritsi zanak arek merito gehiago du. Banaka aurten Tolosan kirol mailan ibili danai danai zorionak, benetan itzela izan da, eta gazte batzuk hemen zebiltzan nengoan oiuka goazen Tolosa txapeldun, hori, plenoa bukatzeko zorionak danai gure partez. Tarte hau Tolosako udalak babesten du.